Eskerrak emon nahi nintzazen batez be dakitsuari, gonbidatziarren, bilbide guzti honea itxik, eta sorionak, eta eskerrak ezagun nahi dute, da poli jartziarren. Euskaldun berriak berri noizan titulogian aritzera etorri gara ona, aritzera etorri gara baino aritzera etorri dira, pixkate lagundu ingot galderekin, baina eurek eukiko batez berbetarako tartia. Ezautze itxuraz kanpotik hor egon izan naizelako, eta gure parte hartu izan da lako mintegiotan beste batzutan bai, gurek ez dakit ziur, baina ez nitxuzken hain neuka aurkeztia. Piskat, gure egilabakotze euren buru aurkezte, baina bat ez bezaitxidaren gaur hemen titulo honen pian edo. Bai, orduan, nahi dozuena, esti, peio, edota, nahi dozuena. Eta, bai, okertu bizkate. Zeraitzi da norbera, zeraitzi zare zeu hemen gaur titulo honen pian. Bueno, ditu hostielako. Ongitea jaso nuen esan, bai, jongo zelan ez, eibarrera, bai, horraitik. Pentsatzen du, maien guru honetan, zelan iztun berri terminoa agertzen dan, pentsatzen dut, arian horraitik izango dela, ezta? Ez dakit nahi duzun, baiago hori... Bueno, iztun berri terminoa nik ez dakit gu hasi ginen erabiltzen Euskal Herrian, ala ez agian erabiltzen zen, ezta? Baina gu hasi ginenean gu ez ginen horren kontziente, eta egia esan da gu hasi ginen ingelese sortu zen termino batetik itzulpen hutsa egin genuelako. Kontua da, hasi ginela Europako hizkuntza gutxitu batzuetako ikerlariekin, hasi ginen baizketan eta kongresuetan eta hola, apur bat ikusten hori hiztun berri, hizkuntza gutxituetako apur bat hiztun natiboak ez zirenak, hola, oso modu orokorrean esan da, horiek aztertzen hasi ginean, ezta? Eta testu inguru horretan, esan edut, nazioartean, eztabaida akademiko batzuetan, sortu zen termino hori new speaker, inglesez, eta, bazieran, egia da guk ez genuela erabiltzen. Ez da, irakizo 2016an guk argitaratu genuen hiztun berrien inguruko liburu bat, ezta? Baina hori baino lehenago, liburu argitaratu aurretik ikerketa horren hasieran guk Euskaldun berri erabiltzen genuen, ezta? Orain apurra lotzatu egiten gara, orain ez dugu erabiltzen Euskaldun berri tamien. Baina, apurka-apurka, gure ikerketa horretan konturatu ginen Euskaldun berri terminoak berak karga negatibo nahiko handia daukala, hiztun askoren ahotan, ezta? Eta gero bestalde, zelan hausnarketa hori beste batzukin ere egiten ari ginen, hasi ginen gure analizia ere apur bat hobeto fintzen, ezta? Eta konturatu ginen, hiztun berri terminoa zegoela askoren erabileran legitimotasun falta batekin lotuta, edo benetako euskaldunak ez zirenak ziren, edo euskera eskasekoak, edo ezta. Eta horren zentzu horreta, esan genuen, inglesez new speaker esaten badugu, euskeraz hiztun berri erabiliko dugu. Eta orduan, gure ikerketarako definitu genuen. Eta gure ikerketarako, gure helburuetarako, momentu horretan egiten ari ginen ikerketarako, hiztun berria definitu genituen familiatik kanpo euskera ikasi duten euskaldunak dira, ezta? Euskaldunak, gaitasun maila batekoak C bat maila dutenak. Eta holan hasi ginen erabiltzen, ezta? Orduan ez dakit horregaitik ditu didaten. Gustatzen dute itxuletze, itxuletze da tartian, ezain beste ikerketa eta inditxu darako gai honen inguruan, eta peio zuk zer inozu. Gai hori buruz ez dut inoiz ere pentsatu, eta galdera etorri eta hasi naiz pentsatzen. Euskaldun berri naizelako izango da. Nik dakat esperientzia lagutik eta gero konzeptu hori nire baitan ez dut behin ere erabili. Euskaldun berri izanik zaitik nire gustaturik, ez dut nire burua inoiz Euskaldun berri izat. Nire Euskaldun berri artean bizi nahiz dela Euskaldun berriak dira inor hor Euskaldun berrik ez da existitzen eta ez dut nun dago arazoa.
ematen du, arazoa dagoela euskaldun berriekin, ez dakit, hasiko gara izketan, ez dakit nun dagoen arazoa euskaldun berriekin. Badaki konzeptu zarra dela, asko aldatu dela, konzeptuak biziak iratasunak ezela. Sortu egiten dira kontesto historiko kultural batean, gero aldatu egiten dira, eraldatu egiten dira, hil, eta segurazko, ez dakit, gaur egun ditugu fenomeno soziolinguistikoak ez dira oso ondo kabitzen orain dela 40 urtetan euskaldun berri termino erabiltzen zenean. Ni naiz, hori dela 50 konzeptu horretako, ez da gaur egun, nada realitate batzuko, sartu direnak ez horretan. Nik bere zalantzak agertuko ditu, baina ez dakart garbi asko. Bani edotan naiz, euskaldun berrian naiz. Ematen du alkoholiko anonimoa. Zeratzen nagoen, orain dela 3 urte, berton egon nintzelako, aekan praktikatu zerbitzuan gabiz, eta nintzalagun programak eta aktibatzen ditugu herrietan, eta zen dut horregatik ditu dira berriro. Zure moduan ere, nire inguruan, Ortuellan, danok gara euskaldun berriak, danok ikasi dugu euskaltegian, eta euskaldun zaharrak minoria etnikoa dira, Marina Baska eta Juanzol Basko. Orduan, hor gaudenok, ez dakit euskaldunak gara, ez dakit etiketa hori izango dugu beti, beste batzuek euskaldun zahar etiketa duten moduan. Ez dakit, euskaldun natiboak, inorkutzen natiboak. Baina, bueno, inglesez esaten da, niretzat ez dauka ez konotazio txarrik ez hori. Da euskararen errealitatearen islaba. Gero eta gehiago dira beste modu batean, artifizialago batean, beste naturala bali bada, artifiziala da, eskola eta euskaltegia bitartez ikasi dutena, artifiziala dinok akotzen artean. Gero eta gehiago gara, eta gu gara euskararen errealitatearen isla. Ez dakit, hemen nago, baina egon ninteke perfectamente zuen artean. Nik uste dut hau danok konpartitzen duela, zutako askoarekin nago egun bizitzetan fantazioetan, eta uste dut Bai, pixkat etiketa hitza erabili da, pixkat hurrengo galderia isa hankaz gora jarri ez, baina ez dare etiketajiak guzti horren inguruan, ez tozkola bizi, ze pertzepzio, pixkat bigarren galderari duta ez, etiketaje horiek, egokixak, kaltegarrixak, baldin badare. Bueno, etiketak, gure gizartean, etiketak erabiltzen dira, ezta? Guk egin genuen ikerketa horretan, ikusi genuen etiketa ezberdinak erabiltzen direla. Eta, bueno, pertsona bakoitzak, hiztun bakoitzak, bere burua, bere ziztun motatakoa den apurrat adierazten duenean, bere hizkuntza identitatea aldarrikatzen duenean, esaten duenean, zein den, etiketa ezberdinak erabiltzen dituztela, ezta? Eta, bueno, funtsan erabiltzen direna, euskaldun berri, euskaldun zahar dira eta beste batzuk, ezta? Lehenengo eta bat, pertsona askok esaten dute, ni euskaldun zaharra naiz, ezta? Hori oso barneratuta daukagu gizartean, edo ni naiz euskaldun zaharra, ezta? Hori da, apur bat abiapuntu tradizionala, ezta? Euskaldun zaharra naiz, edo naiz. Beste pertsona batzuk esaten dute, ni euskaldun berria naiz. Eta askoren, nik esango nuke, gehiengoak lotzen dutela etiketa hori, euskaldun berri etiketa horrekin, apur bat euskaldun ez oso, edo falta zaidanaren diskurtsoa erabiltzen dut, ezta? Nik oraindik ez dut amaitu ikasten, oraindik falta zait, ez daukat kaleko euskara informala, ez daukat hau, ez daukat beste. Hau da, zentzu negatiboa ikusten da, legitimidade falta adierazten da. Ez da danon kasua, hemen bezala, ikusi dugun bezala, ezta, pertsona batzuk euskaldun berri identitatea aldarrikatzen dute, baina modu positiboa, narro,
Eta hori ere egia da, guk ere aurkitu dugu, baina ez dira gehienak. Batzuk esatu tebitu nik, apur bat, goratzen ez, pertsona batek esan zigula, hori da domina bat bezala, hori da nik irabazi dudan zerbait. Nik alegin handi egin dut, eta harro nago. Nien naiz zuen moduko dana eginda eta errez izan duen Euskaldun sarroietako bat, ez. Ni Euskaldun berrian ez, beste arro sentitzeko, zera, baina holakoak nik esango nuke gutxiago direla, oroa. Eta gero, badago beste etiketa batzuk, apur bat, nien naiz Euskalduna esan behar dutenen artean, ez da, edo ikusten dutenak edo sentitzen dutenak ezin dutela aldarrekatu Euskaldun zar identitate hori, horien artean badaude apur bat hiztun legitimoak direla aldarrekatzeko beste etiketa batzuk erabiltzen dira, ez da? Eta hor, erabiltzen dira Euskalduna, ni Euskalduna naiz, ni Euskalduna naiz eta kito, ni Euskaldun berri zaharra naiz. Horako etiketak ere gero eta gehiago ikusten dira, gero eta gehiago erabiltzen ditugu gizartean, ez da? Eta hor, nik uste dut badagoela zelan bai alegin bat legitimotasuna emoteko norberari, ez da? Baina ez bakarrik hiztunen artean, nik uste dut euskalgintzan eta gutariko askoren artean ere badagoela alegin bat Euskaldun berri etiketak izan dezaken zentzu negatibo hori, askoren artean izan dezaken hori falta zaidan Euskaldun ez oso horri kentzeko alegin bat badago, eta nik gero eta gehiago entzuten ditut Euskalduna dana gara Euskaldunak, holako gauzak, ez da, esaten dira. Dano gara Euskaldunak, iztu notaz berdina dira, berdin da, esan edot, hausitan nik uste dut etiketa horiek eta batez ere legitimotasun faltarekin lotzen diren etiketa horiek, nik uste dut hausitan ipinita daudela kalean. Gutxienez, euskalgintzako dapur bat euskaren aldeko mugimendua. Kale-kalean, zen jente normala, gu eskara normala, kaletik dabilen jente oikoak, ez dakit, ez da, baina gure artean ikustu dut ja hasita gaudela, ez da, hausitan ipintzen. Bai. Edo behintzat, kostiente izaten, pertsona batetaz esaten duguna hori Euskaldun berria da, kostiente izaten, pertsona horrek hartu dezakela gutxitze sentimentuan, edo kontu zuire gara dugula, ez da? Ez pesatu. Hasta que esan dut, baitak gato sorprentzatuta. Euskaldun berri Euskaldun zabiek etiketak dira. Etiketak guk erabiltzen ditugu komunikatzeko ezinbestean. Beti erabiltzen dira etiketak. Bestela ezin izan dut komunikatu du. Realitateak ikusten ditugu eta izten bat jartzen dure etiketa. Hori, eta gero etiketak dago fenomeno humanoa batzuk erabiltzen dute onerako, ez dut txarrerako eta ez dut neutro. Osea, badago joku humanoa baina edo zein kategoriarekin. Horren, Euskaldun berri kategoriarekin Euskaldun zarri gauza bera da. Alki duzekizu edo zein gauza. Ongi hartu dutenak, beste hartzen dutenak, beste zirikatzeko erabiltzen dutenak, beste arro daudenak. Oso percepzio oso aldiz Euskaldun zarren artean gauza bera gerta daiteke. Batzuk ez dira oso sentitzen, ez dugu. Euskalkia oso txarra da, tolosak egon hitz egiten dute. Bai, diku dut, percepzio horiek egon hori da, bizitza sozialaren dinamika bera. Oai, hortik esatera arazoa dagoela etiketa horiekin. Nik ez dut ikusten sozialki arazoa dagoen. Nik adibidez ikusten dut soziolinguistikoki badagoela zerbait erronka, horretako erronka. Erronka bada, hain zuzen ere, elkarrizketa batean, kide batek hitz egiteko, euskaz egiteko gaitasuna ona duenean. Eta besteak dauka gaitasun ez guztiz ona baizik eta tartekoa edo zaitasun batzu dauzkanean. Normalean, horako hartu emanetan, ertera da. Eta hori, daiteke bietan, bi aldetatik.
bi aldetatik, ez euskaldun berri edo euskaldun zaharrek, bi aldetatik egiten dugu imaginario kolektibo bat, holakotan euskaraz egitea oso zaila da, pasa gaitezen erdera. Eta horren barruan gero alde bakoitzak justifikatuko bere percepzioa modu diferentetan. Nik ezkerrak gaitasuna euskaldun berria naiz, kosta egiten zai, edo bestea izango du. Bai, baina ezkezuk ez dakizu oso ondo eta denbora asko galduko dugu eta igual hobe ez dakit. Nik ez nuke jokatuko kontua euskaldun berri kategoria. Nik uste dut zerbait kolektiboa dela. Euskaldunon arteko harremanen arazo soziolinguistiko bat. Alegia, islaritako edo solaskeron batek zailtasun pixka bat daukanean, iaia automatikoki 10-8 egiten du erdera. Eta orduan, baina nik ez nuke bereziki lotuko euskaldun berri kategoriarekin. Gehiago, hartu emana, nahi baduzu, kategoriak erabiltzearen, euskaldun zaharra eta euskaldun berrien arteko hortan. Baina harremana ez kategoria bakarrean, bien kontua den dela esan dut. Hazian esan dut ez dakitzen. Eki dugu berezten gatu bat. Ez, oso hartu ni erabatatu nago zurekin. Bueno, aitortu bat dizuet, Zepetz niretzat da gale batean, izan zen, jo da moduan, bera, peio tarte batean, zen nire jedai, horrendela 20 urte, 20 ABEK eta unibertsitatearen arteko diploma bat sortu zen, super zuzendu zenuen, sortu behar nuen lan bat. Euskal ikasleak Euskaldun hartzeko saiakera, mintzalagun programa. Horrendela 21 urte, eta berak zuzendu zuen. Eta da, Obi-Wan Kenobi. Honetan, esan behar dut, ados nagoen azkenean euskara harremana da. Hizkuntza da, bai, hizkuntza da. Netza da harremana da. Eta, segunetan nola posizionatzen zaren harreman horrekiko, bueno, ez dakit, egiten baduzu, bueno, bai euskalduna zara. Nik lehen aipatzen, esaten, no, jo, eske euskaldun osoa, bueno, bete de zirkuito osoa, jazta, pam, iztun kompetentea, niri lagun batek esatzen ben, nik euskaldun berri jatortua naiz, hau. Jatortu bat, oza, irakurri duzu txandetz? Euskal filologo bat, jatortu bat, joder, hostia, segundo. Gu ari gara etiketa jartzen, behin eta berri. Eta oso ondo da, horako horretan, horretaz zitzegitea. Gero, alera joaten garenean, lagunekin, lagunekin batzen izan ez dut errezik. Ondo egiten du, bat, zubere egiten, argi. Zuek egindako lana, gura bremena, hemen ari gara nola imatzen dugu, nola ikaina da, baina ulertu behar duzune bai, batzuk nik ez du jantik. Baina nire esperientzia jantik, askotan gogorarazten didate. Ez hitzez, ez diatez, euskaldun berrian zara, ez diate gona esatez. Zu, eta zara euskaldun zinen, eta nongoa zara, horretako ez dira. Ja, ez nabaritzen da. Asentua ez da, hausia da. Normala da. Euskaldun zaharra baldin bada etxetik bertatik euskara jaso duen, bere lehen hizkuntza lehen etxetik jasotakoa. Emazte bio gara, bi euskaldun berri, euskaldun zahar bat sortu duguna. Baina euskaldun zahar horrek, euskaldun berri osarro, baina okerrago hitz egiten duena. Gaur erabiltzen duelako. Lehenko gazteko sensazioak.
zorionez, nik uste euskaldunari konzepzio zurruna sortu zela kontesto frankismo garaian, eta orduan euskal komunitatea zen murriztua, txikia, itxia, bastertua, eta orduan heldu batzuk borondatez euskera ikasi, eta orduan euskal komunitatea entzat mirizmena, jode, nola liteke batzuk euskera ikasi nahi izatea. Eta orduan oso miderezkoa ziren euskaldunak, ez euskaldun berriak, eta euskaldun berriak arro sentitzen ziren. Baina gero etorri da ikastolak eta ikastetxeak, eta orduan beste momentu batean guztu kategoria hori iztun berriarena ez, horrek aktualidad da, baina euskaldun berriarena nik uste zaharkituta ditu dela, zeben jadazkagu oso gauza naziak ez da. Hori da, erabat erdal famili batean jaiotako ume batek. Gainera kalean, bere sozializazio ere mutan dana erderaz egiten duena. Baina eskolan, aurre hezkuntzatik euskera ikasi duena, hori euskaldun zarra da. Euskal, berdin da. Alegia, bera txikitatik ikasi du, baina ez etxetik. Hori euskaldun zarra da, euskaldun berria da. Azkenean euskara normalizateko da, gehienok, hamarretik sortzi euskaldun berri izango gara, edo iztun berri. Orduan, ez dakit. Bai, nik azpimarratu nahi nuke guri gertatzen zaiguna zentzu, neurri handi baten oso berezia da, ezta? Gure euskara normalizatzeko prozesuan, dalako, ezta? Berezia da, ezta, gure kasuan, euskararen kasuan, baina beste gauza batzuk ez dira, ez dugu gertatzen guri bakarrik, ezta? Eta hemen kontzeptuen eztabaida honetan, azpimarratu nahi nuke gizarte askotan eta leku askotan ari direla hausnarketa berberak egiten, ezta? Eta lehen, aipatu dudan, ez dakit aipatu dudan, natibo ez natibo dikotomia hori, apur bat iztun berriaren kontzeptua proposatu zutenek, planteatu zuten dikotomia hori auzitan ipini zuten, ezta? Natibo ez natibo dikotomia hori auzitan ipini zen, gaur egun ez bakarrik euskararen kasuan, munduan edozein hizkuntzarekin dagoen egoera azaltzeko ez duelako balio, ezta? Gaur ez bakarrik euskararen kasuan, beste kasu askotan ere hiztunak, edozein hizkuntzatako hiztunak ezin dira banatu natibo ez natibo modu tradizional horri begira. Ez, errealitateak askotarikoak dira. Lehen Paulak esan du gaitasunaren kontzeptua bera tratatzen dugula, hemen oraindik ere, askotan tratatzen dugula zozer estatikoa izango balitz bezala, transmisioa bezala, ezta? Ja egin dugu, edo ikasi dugu, eta hori ez da errealitatea. Gu, apurat, pentsatzen jartzen bagara, eta zuk oso adibide honak ipini dituzu, ezta? Hiztun mota asko daude, gaitasunak aldatzen dira, ez da zozer estatikoa, euskara ikasten ez dugu amaitzen, ez da irakatsi dugu eta amaitu dela. Hori da, bizitza osoan zehar gertatzen diren bilakaerak dira, ezta? Orduan, momentu baten pertsona batek hartu dezake hizkuntza bat, euskara lehen hizkuntza bezala, baina igual urte batzu beranduago, askoz ere gutxiago erabiltzen du, eta beste hizkuntza bat gainentzen da, eta gero agian beste bat, eta gero agian bueltatzen da beste batera, horregaitik aztertzen dugu muda, lehen aipatu den muda kontzeptu hori, apurat ibilbidea ikusteko. Nik azpimarratu nahi nuke, hori hau ez dela bakarri gure arazoa, ezta? Osea, hizkuntza guztietan, nik uste dut soziolinguistikan, bi kontzeptu horien arteko dikotomia auzitan ipini dela, natibo ez natibo, eta orain gauzak ez ditugula ikusten hain modu estatikoa, lehen Paulak esan duen bezala, ezta? Dena da prozesua aldaketa, eta gurean ere gauza bera gertatzen da, gure berezitasunekin, baina ez da hain ezberdina beste leku batzutan gertatzen denetik. Ez askotan, joera izaten dugu pentsatzu bat, euskara dana da ezberdina gure da, bai, gauza batzuk ezberdina dira, baina hain ezberdina ere ez beste egoera batzutatik. Orduan, tituluari begiratuta, hiztun berri
sartuko bagenuan, Iztunberri noiz arte, berdin erantzun esan duen. Nik esango nuke Euskaldunak beti, esan nahi dut, beti bizitzan zeharreko prozesu bat da, denok ari gara hizkuntza gehiago ikasten, gaitasuna hobetzen edo galtzen, denbora guztian, eta hori da gauza bat bizitzan zehar, atzea eta aurrera egin daitekena eta estatikoa ez dena. Orduan, Iztunberria noiz arte, ez Euskalduna da, eta jazta. Eta Euskaldunak mota asko daude, egoera asko eta bilakera mota ezberdinak, ez da? Eta pertsonak ere momentu ezberdinetan egongo gara gure bizitzan zehar. Baina galdera ere, nik ez galdera egin duzulako, parkatu, nik uste dut ez dara pertinente Iztunberri noiz arte, Euskaldun berri noiz arte. Ez hori pertsona bakoitzak sentituko du, baina ez dago momentu jakin bat, argi da, eta are gutxiago denontzat. Eta galera ez da importantea, nik uste. Nik uste dut importantea dela, Euskalduna garela, euskara erabiltzen nahi dugula, eta prozesu horretan aurrera egiten saiatzen garela. Kontua errezago, fenomeno dinamiko denez, errezagoa da erabilera edo hizkuntza erabiltzeko gaitasunen terminotan hitz egitea hori aldatzen delako. Baina Euskaldun berri edo zara oso base estatikoa demagu, zehingo dugu jaiotzez, euskeraz, familian euskeraz ikasi duena eta bar, baina urtetan erabilez duena oso kamustua duena eta erderaz asko oso errezago hitz egiten denean, kenduko dugu, Euskaldun zabarren ditua. Erabileren arabera eta gainuzera ere, bai. Zera, Euskaldun zabarra da gauzaiek aldatu egiten, baina egia da, hori da, erabileren arabera gaitasuna haunditu egiten da, eguneratu egiten da, aurrera egiten du, erabiltzen ez den neurrian, atzera egiten duzu. Orduan, erabilera terminotan kantatu erakultua eta zein beste, nire ustez, definizio Euskaldun berri, izan daiteko Euskaldun zaharra, izan daiteko kategoriak, zure zirkunstantzia historiko batzuk nola momentu historiko batean, nik ikasi nuen, nik etxean, hori da, partetxo bat. Baina horrek ez du definitzen gure portaera lingüistikoa ongi. Galtzen duela dinamikotasuna. Pixkat igual hasieran, itxatu dozun hortatik, etiketaje guzti horietan, euskalgintzat behintzat bide bat egin da lehen garai baten eukial zeban karra hori, leku batzutan ondio beukiko da bena, igual Euskaldun berri batek eukial ditxuan zaitxasunak etiketaje hori gainean soinean dakalako, baina deseraikitze bat, edo nolabait horren inguruan egin da, itxen gabiz, eta bide hori zaitxasun hori balin badare ben, egingo doguz. Denboria justu bebai, da bain pixkat, hartu emanetan hasi ginean, da titulo honen pian erobe zeuan pixkat bueltia motezetzan galderia, bukaera korutz funda, balixo badau, noiz hasten da pertsona bat alderantziz, ez? Euskaldun berria kontsideratzen. Oso, zera lanbrotzua da prozesua, eta ez dakizu. Zera, bebi, lautadan daudenean, bakizu, bebi, ikasten da oso hori, eta gero baten erderaz, niri batek zen, es que me quedé los baldintzes. Eta hor edikatu da, hor sartu behar dira. Eta harremana, hori da momentua, jauzi hori egiteko, mudantza egiteko, hori da momentua. Ez dugu itxaron behar, fe bat, edo ega, lehenko ega, lortzea hori salto egiteko. Bestela, ari gara denbora batzen. Hasieratik, praktika sartu, eta duan, komunitateko parte bali badauzko. Niri aukera ematen badit, euskaraz bizitzeko pertsona hori, parekoa hartu. Beste batzuk ez dutela hartuko, eta batzuk inkluso gure
izan ez zebei, beste herri batean, beste realitate bat, eta igual banaiz beste azken pringadillo batzuetan. Nire herrian nintzen Lorca Aikako. Zueko hartaz egiten zuen liburu. Eta, baina badakit, batzuek hartzen dutela, eta duela gutxe egon da, nire ustez oso polemika antzua, bai, sarean eta nola nik, incluso jarra victimista batetik, nik uste dute. Nik sentitzen naiz, txarto, ez nautelako beste euskaldun bat, euskaldun zaharren parean konsideratzen. Inork ez gaitu baztertzen. Eta baztertuta sentitzen dena, igual da, sartzen ari naiz, igual da, ez duelako landu hori guzti hori, eta hori landu euskal zaletasuna. Eta hori landu behar da, nire ustez, eskoletan, euskaltegietan, notasun horiek legitimatu behar. Eta hori egiten ez badugu, beti izango dugu zu Barakaldoko titetiak katzeta Barakaldo esagutzen ez dakit jendea Barakaldo esagutzen duen, baina zu Barakaldo euskalduna neiko. Baina izan be, eta Barakaldo baitxatuta eta Barakaldokoa naiz eta arronago eta bertso edo musikak ekarri nahu nire Barakaldo itxatzera. Karo, dinamismo hortan, Barakaldoko iztun berrixak, panoramia naiztan horberangan egon, panoramia parian dakana, huemako ez dakit azpeitxiko euskaldun berrixa baino, dinamismo hortan sartzeko diferentia bebada. Aurren horrian zer? Lado de bigauz, betzat nik pairatu ditudanak eta nire buruen egizudanak. Bata da, Barakaldokoa. Eta bestea, Barakaldokoa, zelako meritua. Ostia. Eta, klaro, azkenean, bueno, eta hori Barakaldoko batik, pentsatu ondargon euskaldun zen lagun horretza zer lan. Bueno, ondargon, eske errezagoa da ondargon edo Bermion, errezagoa da, ze, klaro, horre aukerakoa daude. Ja, zoaz euskaltegira, ikasi euskaltegian euskara eta gero saiatu salto egiten. Euskaltegia, eskoletan, bueno, eskoletan kautibo daude txikitatik ezin dira eskapatu, eta euskaltegietan bai, eta gero eta modu lasio txikiagoa dira, eta, bueno, bide lagunak dira. Eta bide lagun horiek formatu behar dira, jakin behar dute zein den mapera, bestela galtzen ditugu. Eta behitu zenbat jende, euskaldun duen zenbat jende galdu dugun bidea. Hori baldintzeko. Zuen buruan, zirazki, jende asko pasatu da euskaltegietatik eta hori asko dira. Bosgarren mailan, eta igual egin zuten gehiago bai, nire ebar arte hartintza, baina tituloa gainditu ez nuenez, agutzi duen ja. Hori da kriston drama, Usando modu, nire oso positiboa naiz beti baina. Drama da, jende hori berreskuratu da, dugu. Nik euskaldun berri kategoria hori emango nioke definizio funtzional bat. Erabilearen baitan. Netako zein da euskaldun berri bat, esan da euskeraz egin nahi duen persona baten ikuspegitik. Ni euskaraz egin nahi du. Ez du esaten euskaldun, euskaraz egin nahi du. Euskalgile naiz. Netako zein da euskaldun berri, aurrean dudan personarekin euskaraz egitea dudana, hori da netzak euskaldun berria.
zentzu hortan, alegia, nik iztu bezala, ze baldintzak behar dituan beste aldamenean duen persona horrengan, nik euskaraz egin alizateko berarekin. Orduan batzuk behar dute, persona horrek hitz egin du perfecto, bestela erderaz egin dugu. Beste batu izan, bueno, nahiz ez da zaitasunak eduki, nik utziko diot euskerari. Beste batzuk izan, nahiz eta berak erderaz egin, baina ulertzen badi, nik euskeraz egingo diot. Orduan, erronka eta euskaraldiak horako gauzak planteatu dizkigu. Pertsona batek ulermena hona daka, baina mintzamena eskasa. Kosta egiten zaio, baina ulertzen du eta horrek aukera ematen digu guri euskaraz egiteko. Hori euskaldun berrentzat hartuko dugu, berdin da, euskaraz egin dezaket. Normalean, olako egoerak, gure solaskideak ez bat du ondo, hau ikuteteke bi ikuspetatik. Euskaraz egin nahi duen horren indotik, solaskidearen ikusten badio zailtasunen bat, ja ez du euskaraz egiteko solaskidetzat hartzen. Eta alderantziz, beste persona batzuk zailtasunak baldin badauzkate, lotza soziala ematen die, besteen aurrean esan, niri euskaraz egin zi ulertu dudalako eta kostatzen zait, eta orduan nahiago dut erderaz. Orduan, ikustetik fenomeno bera, fenomeno zer da, erderaz egiten dugula, hoi da. Ikustetik bietatik, eta orduan, bietatik egin behar da hurbiltze bat, hurbiltze masibo bat, ze soziolingüistikoki aurrera begira eta normalizazioan aurrera egingo baldin badugu eta jende poblazio gehienak edo danak euskaraldea hurbilduko badira, jende gehienak izan egingo dugu erderaz desente hobeto euskaraz baino. Zailtasunak izango dituzte gehienek euskaraz egiteko normaltasunean. Orduan, horrelako egoera soziolingüistikoa joera nagusia baldin bada erderaz egiteko, orduan, etorkizuna ez da txukuna. Beraz, uste dute hurbiltze horiek erabilera terminoetan planteatuta, interesgarrego dela, termino identitarioetan edo hizkuntza historiaren arabera baino. Zentzu horretan, hori da, euskaldun berria ez da ja ongi hitz egiten duena, ez tarteko egoerak baliogarriak izan daitezke erabilera bultzatzeko eta optimizatu edo hobetu behar ditu. Bueno, denboria badoia, nik pixkat azken esaldi horieri optimizatziari begirako hortatik, ez nire guztiz adoz. Potentzialidade hortatik ikusi behar dugula, ez? Eta erabileran terminoetan, identidade erabili dugu zen horiek apurtuta, nolabait, eta nik hau esan da, zehose agurtzeko, zehose esan nahi badozue, eskerrak asko. Eskerrak zure.